pasa, tío? Marrastu inbigu nahigun etorkizune. Egun bitxia bezain, egun zoriontxua, abenduak 24. Kogota indarrez, erekitako ametsak, oraindik betinko dira. Espekulatzaile, negozioa ustelez, gu ere usteldu nahian. Desadojo aginduz, kanporatu arren, segiko dugu geurean. Milaka mezortoz, denok batera, autogestioz aurrera. Pentsamendu askean, modu librean, egin dezagun aurrera. Otsaiak 18, berriz ere barruan, astra geure